The Big Bang Theory serie honetan ikuste dute horren parodia pixka batekin nahi izan zutela hasieran. Gero ja beste emakume asko sartu dira, ja denek daukate bikotea, edo indioak igual ez, ez dakit, baina... Ez dakit jarraitzen duzuen serie hau, askotan jartzen dut izan. Bueno. Baina hasieran zen pixka bat, bakarri gizonezkoen talde horretan, gainera frikiak eta zientzilariak eta bueno, beren burua beste gauzetan dauden hoiek sartzen badugu rubia tipiko bat, danak txora-txora utziko dituena, zer nolako egoera komikoak sortzen diren, ez da? Ba, premisa horren gainean eraiki zen seria, baina orain ja 17 denboraldi dituenez, ba, ja bestelako pertsonaiak sartu dira eta bestelako gauzak daude. Baina, bueno.